Kaixo guztioi, matxalein bezo sarketa naiz, poesia idazlea. Ongi etorri nire etxera. Gaurkoan poesia errezitalde bat eskainiko dizuet. Gutxi gora bera, 4-5 poema irakurriko ditut. Lehenen golerkiak koloreztatu mundu gris eta beltza du izena. Eta honela dio. Koloreztatu mundu gris eta beltza du. Emaiozu zure bizia, arima, bihotza, maitasuna, etxipena, gorputza. Baita malkoak ere, irribarrea, zure armairuan gordeta dituzun zapatia zaharrak. Aspalditik dituzun kentzazpiren kontzertuetako sarrerak. Baita duela 3 urte, idatzi zenituen olarkiak ere. Imaizkiozu zure azken bidaietako ergazkin txartelak. Taberna nahaztu zenituen betaurreko ridikulu haiek, aste arteetako azokan erositako kuleroak, eta arrosadun maleta. Emaiozu kandiskiren edozein kuadro, edo hainbestetan erabilitako egongelako kuxinak. Emaiozu bizitzarik kolore gorria, laranja, horia, berdea, urdina, morea. Emaizkiozu bizitzari egurra, enborrak, zuaitzak, ustoak, loreak, intsektuak, basoak, lurra, elurra, sumendiak, mendiak eta hondartzak. Emaiozu bizitzari eserleku bat, etxe bat, maia, egongela, eta dibertitzeko egiten zenituen jolasak. Emaiozu bizitzari berdintasuna, adiskidetasuna, laguntasuna, duintasuna, anistasuna, justizia. Queen taldearen Bohemian Rhapsody abesti famatua. Eta azkenik, emaiozu zuzeu zarena. Gustuko dituzun gauzak, zaletasunak. Nire kasuan, pianoa, poemak, hizkuntzak eta gitarra. Bigarren poema honek, egurra nire eskuetan sentitzeak du izena. Egurra nire eskuetan sentitzeak, hotzikara ematen dit. Egurra, basoan sortua, zuaitzen enbor eta sustraien talkaren ondorioz. Natura lur bihurtzen den tokia da basoa. Bere alde ilun eta ikusgarriekin. Bertan kolore guztietako izakiak aurki ditzakegu. Basoa gure deserri partikularra da. Eraldatu eta aldi berean gure nortasuna babesten duena. Hirugarren poema, lur eremu zabalegia da jabe bakar bat izateko, izena du. Eta honela dio. Bihotza lur eremu zabalegia da jabe bakar bat izateko. Taupaden hotxa unibertsala da, denok antzeman dezakegu. Bihotza labirintu zabalegia da, jabe bakar bat izateko. Zainak, bihotzaren menpe dauden odi estuak dira. Gorputza, lurraremu zabalegia da, jabe bekar bat izateko. Odola, gorputza elikatzen duen karmin koloreko likidoa da. Gorputzak, eguneroko gauzen antzera, konpartitzeko eginak daude. 4. poema honek, elkar zainduko dugu elkarrekin arriskutsuak izateko du izena. Eta honela dio. Elkar zainduko dugu elkarrekin arriskutsuak izateko. Bi esku elkarri lotuta, bereina bardura delikatuekin. Azala ukitzean kilimak, leun. Bi gorputz elkarri talka eginez, plazerra. Izerdia bizkarretik erortzen. Ohe bat, hankak elkar maitatzen, harreman bat, hartu eta eman, eman eta hartu. Ematen duzuna jasotzen duzu, horrelakoa da bizitza. Eta azkenik nire herriari dedikatutako poema bat errezitatuko dizuet, oso laburra da, baina niretzat oso berezia.
Nire herria Bermeo da, eta, bueno, itxasorekin lotura asko daukadanez, ba, poema honi itxasaizea izena jarri diot. Itxasoaren negaran puluak botatzen ditut faltan. Korrontearen bortizkeri latza, zeruaren argi itzalen distira. Rompeolaseko aize bolade, desorekak sortzen duen zarata. Koloretako itxasontzi geldien ufadak, usaina, arnasa, bizia. Eskerrik asko, eutxi gogor, eta laster ikusiko dugu elkar errezitaldietan, kontzertuetan, tabernetan, kalean. Beraz, muso handi bat, nire partez, eta espero dut laester elkar ikustea. Agur!